Kaixo eta ongi etorri jakidunera. Gaurko bideoan puntuaren simetrikoa kalkulatuko dugu. Puntu baten simetrikoa beste puntuarekiko kalkulatu behar dugu. Puntu hori, puntu batekiko hori, izango da erdiko puntua. Orduan erdiko puntua denez, erdiko puntua kalkulatzen da bi koordenatuaren batu eta zati bi, bataz bestekoa egiten. Orduan, bi hau izango da bat gehi a prima, izatekotan xi kalkulatu behar ditugu, pues bat gehi iza zati bi. Eta bestea kalkulatzeko, bost izango da hiru gehi i zati bi. Bakantzen baditugu iza eta i, aterako dira a primaren koordenatuak. Iza izango da bi bider bi lau, ken bat, hiru. Eta i izango da bost bider bi hamar, ken hiru, zazpi. Orduan, a prima puntua, simetrikoa, izango da hiru, zazpi. Hau izan da dena, mila esker ikusteagatik eta gogoratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.